Proiektu honitz, alde batetik, bueno, badugu, Lorkan badugu eztia saltzeko dendatxoa, eta horre egiten ditugu goizetan kafetegi moduko zerbitzuak, ez? Eta arratsaldean, gortina batzuk jarrita, horre eskaintzen ditut yoga saioak eta baita soinu saioak, ez? Hor, Tibeteko kaiku, gonekin, krotaloarekin eta horrelako instrumentokin eta botxarekin eta... Ze beharrezkoak dian, ez da? Momentu horiek askotan ez ditugunak hartzen eta gorputzak behar dituna. Eta gero hartzen dugu ja gaizki gaudenian, behan du. Egia da, oso gaizki gaudenean, orduan hasten gara bilatzen. Orduan jutegea laguntza bila, oso zerren bila. Bai, ni horregatik hasi nintzen oakoekin, bueno, ni musika zalea betidanik eta lehen kantatu egiten nuen, eta musika talde batzuetan ere ibilizan naiz, roka besten eta beste bertsioak, bai, baina ja momentu batean, sentitzen nuen gelditzeko beharra eta lasaitzeko beharra, zen bestela galdu egiten zara, inbeste estimulokin eta bizitza hontan, badira inbeste gauza, ez? Eta beti gaude kanpora begira, ez? Eta kanpora begira, eta ber kanpokoak zen behituko iguen, eta nahi dugu ikustiagu martxan, eta mategu lasai gaudela ikusten duen, ez errin gabe gaudela. Baina ez da hala, ez da? Ez da hola, hor benetan, egiten ari garena da, aukera eman gure buruari, gelditzeko, eta burua lasaitu egiten baldin bada, gorputzerako ere hori ona da. Ze baldin gaude hor beti buruarekin bueltaka, emozioak bueltaka gaixotu iten gara. Nik konbentzituanago gaixotasun gehienak, edo guztiak, hemendik datozela. Ez gelditzeagatik eta biltzeagatik ero modun.